It reveals the secrets of the past, the present. Y epalagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Total War Warhammer 3 honetara gaur aktualizazio berri izan dugu. Eta gauzak doanik daudela badirudi. Vale. Utziko dugu erandurako. Eta printzipioz etorriko dira kompainia berezia zonalde desberdinentzat eta esaterako Kislefen ari esango miliardo bat eta unitate berezia kasu honetan esango litzateke Darjetzearen espatariak jarri ditzakegu esaterako arrainoak eta unitate berezia izan ditzateke kasu honetan tripa gero jarri dezakegu katai handia magistratu bat eta jarriko dugu Dunen Dragoien unitatea eta jarriko dugu Korne eta soilik unitate bat jarri digute. Vale, hemen eslanez kenduko dugu, jarriko dugu bat. Eta fascinazioaren eramaileak. Reino Goroa kanpora jarriko dugu Kaosaren deabruak. Etxar honekin aldurretik agian egin dezakegu aukeratu nurkle. Hau eta chiflados virulentoak jarri dezakegu zentz. Eta suposatzen dut hemen hauek ez dutela izango zer oso hau ez dena zartu Hupis left jarriko dugula hemen baina hemen unitateak Eslanes lurri eta zentze eta kornen daude. Hemen daz etxeen espatak. Akarasatua min sarkorre infanteriaren kontra hona da eta eraso susko erasoak beraz unitate magikoen kontra eta esildakoen kontra hona da. Armadura 80, liderazgo 85, abiadura 80, eskuz esku 45, susko erasoak, defentsa eskuz esku 45, penetrazio indarra eta infanterien kontra ona, eta bonifikazio karga 22, horretaz aparte. Daz den neguko argi abestia bigorrak entzen deuneko 10-15 metrotara basoan eskuratu daiteke. Momentu batean gelditu daiteke unitate gutxi geratzen direnean aktibatzen du habilitate hau eta ez du borrokatik iesik egingo. Eta zuari resistentzia 120.
Hemen unitate hibridoa, indar perforantea, arremetida eta tiro egiten du mugitzen den momentuan ere armadura 40, liderazgoa 80, abiadura 54, esku 40, defentsa 52, arma indarra 110, karga bonifikazioa 50, munizioa 16, heltzen da 160 metrotara eta proiektil indarra 128. Setio unitatea, basoan eskutatu daiteke, beldurrak eta barrez bi eraginik egiten, mugitzen denean tiro egin dezake, arreziak zuntze ditzake, lantze unitate bati erasotzen badiezu, karga bonifikazioa soilik erdia galduko luke. Adaptazio taktikak, potentziazioa eta esku gehi 24 eta defentsa gehi 24 eta beldur ematen du. Katai handia, hemen Dune Dragoia, Harmonia Yang, penetrazio indarra, unitate handien kontra erainkortasun handia eta defentsa karga guztien kontra. Brontzesko eskutuak, armadura 85, liderazgoa 82, abiadura 28, esku 43 eta min magikoa, defentsa 43, arma indarra 36, penetrazio indarret handien kontra ona eta bonifikazio karga 10. Horretaz aparte, defentsa karga esperto eraz bonifikazio guztia kentzen die kargatzen duen unitateari. Ogroek hau ez lukete pairatuko. Bonifikazioa ematen die ondoan dauden aliatuei. Unitatea saiatuko da formazioa mantetzen esku dagoen bitartean. Basoan izkutatu daiteke, psikologiak ez dio eragiten. Geldi gelditzen bada eta kargatzen badiote, min adizional bat eragingo die. Harmonia Yang, liderazgoa 6 amabiraino eta defentsa 6 amabiraino. Jin unitate bat baldin badago 60 metro inguruan aktibatzen da. Eta intentsitatea alik eta harmonia unitate gehiago dagoen. Eta magiari resistentzia 120. Infernuko huestea, agorazatua, penetrazio indar, infanterien kontra ona eta zuzko erasoak armadura 60, liderazgoa 80, abiadura 28, zuzko erasoak eta min magikoa, beraz hauen kontra ona da, 52, defentsa 43, arma indarra, penetrazio eta infanterien kontra 44, eta bonifikazio karga 30. Basoan eskutatu daiteke. Espata gozedun espatak, min basikoa gehi 20, penetrazio mina gehi 120 eta esku gehi 5. Resistentzia fisikoa 20, beraz besteak egiten duen min magiaren 120 ez dio minik egiten. Magiaria resistentzan 125, beldurra sortzen du. Eta honek
min pile bat sartzen du kontrakoa, berari ere min asko egiten duela. Hau momentu lasgarri batean dagoenean jarri beharko litzateke. Vale, hemen pasinazioaren eramaileak, perdasindarra oso askar eta bigore perfektua. Armadura 15, liderazgoa 80, abiadura 54, eskuz-esku 49, min magikoa eta abiadura handia, pozoia. Devastazioa deskontrola, defentsa 54, armaren indarra 38 eta bonifikazio karga 28. Bigore perfektua, kasuan eskuratu daitezke. Flankeo suntzitzailea, bonifikazio karga handiagoa bilakatzen da flanko batetik eratzen dionean, hau da formazio baten izkin batetik edo atzetik. Arimaren esentzia, potentzazioa, min perforanteak 0-tik 25-era, eta eskuz-esku 0-tik 20-ra, 30 metroetan. Eta efektu handiagotzen da, zenbat eta ihes egin nahi duten unitate izan ondoan eta 30 metroetara. Errezintza fetxiko 20, beldura sortzen du, eta min asko eratzen du, eta haurek ere asko pairatzen dute. Chiflados purulento, proiektil arma bereziak eta pozoi erasoak. Armadura 15, liderazgoa 80, abiadura 27, eskuz-esku 48, min magiko eta pozoitzuak, defentsa 50, arma indarra 52, bonifikazio karga 8, munizioa 3. Min magikoa duena, 70 metrotara, eta proiektil indarra 54, eta pozoia, beraz, etxaila geldoago helduko da borrokara. Horretaz aparte, basuen eskutu daitezke, euli itxala, defentsa gehi 9 eta beldurra sortu dezake. Purulentziaren ateak bizitza rekuperatzen du, hil diren borrokalariak berpizten ditu, eta gainera berpiztu aurretik sendatzen ditu. Interesgarri izan daiteke. Erresistentzia fiziko 20, beldurra sartzen du eta deskontrola. Eta zentzekin oiukatzaile flamiferoak. Barrera bat daukate, betiko lez, llama disformeak, eskuz-esku nahiko ondo eta suzko erasoak. Armadura 25, liderazgoa 80, abiadura 28, eskuz-esku 28, suzko erasoak eta magikoa, defentsa 28, armendar 22, bonifikazio karga 14, munizioa 20, suzkoa eta min magikoa, ondo 30 metrotan eta proiektil indarra 43. Orotasunaren kanala, munizioa berpizten du, beraz hau nahiko ondo egon daiteke gure mugimenduak eta ongi kalkulatzen baditugu. Basuen eskutu daitezke arkano postasuna edo rekarga energetika 25, baldin eta borrokan ez badago. Resistentzia fisikoa 20, beldura sortzen du, eta berdin, eta orain guazen unitateak gertuagotik.
ikustera eta abar. Fentzek unitate gutxago ditu izendun erregimendu honek, baina karo, min magioa sartzen du eta gogorrak izango dira. Besteak 76, ogroak gutxago izan ohi dira 13, eta Slanes eta gu, orain jakingo dugu. Ez dut gu 75, eta Slanes ere antzeko ibiliko da. Behintzat fakzioen koloreak eta bar nahiko politak dira, hori ikusten duzu apur bat katai borrokatzen ogroekin, kornerekin eta Kislefekin. Bueno, korneri edozienekin borrokatzen bada eta burezurrak eta odol izaten badu nahiko posik egongo da, beraz aukera hau ez litzateke txarte egongo, eta gero beste kaosa. Nurgle, Slanes eta Zentz, eta kaos orokorra joan dadila hortik popatik hartzera. Bueno, izatez, kaos orokorra, Nurgle, Slanes eta Zentz pikutara joan daitezke. Kaosean onena beti, Korne. Osa, korneri berin zaio norena den odole ipotzena, ilfoena, gizakiena, deabruena, beste korne gerlari batzuena, orkoena, ogorrena, muskerrena, ezaguena, berdin zaio. Beraz, beti bat borroketan odola dagoenez eta gure zurrak daudenez, beti posik dago. Eta hor dago Kislefen rol Perman. Slanesen badiru de alien bat. Bitxuz jarraitzen dute nire gusturako. Hau izango da Kislefen unitate berria. Bueno, espatori zuzkoarena potente dago. Eta jarri dezakeko hau argazki moduan. Gero, Katairena. Esango nuke Katairena dela unitaterik politena kasu honetan. Hemen ogro piratak. Ideia ona da. Baina esan daiteke ere, esan dezaket Total Warhammer biko unitateak askoz ere politagoak direla. Eta hemen joango gara lehendabizi Slanesen gana. Unitate berriak deabuak Nurgle daukago nahiko itxusiak Zentz gehiago gorrotatzen du nahiko itxusiago eki beno lagunak gau izan da dena espero dut guztoko zen zaizuelt horrengoan gehiagoa